Seigarren urte, Sagrado Corazon ikastetxeko ikasleak ikasturte osoan, aztero, egun baten, Bermeoko Santispiritu Espiritu egoitzako adineko pertsonekin izan dira, denpora librea partekatzera. Gazteek eta nagusiak, jolastu eta inbat ekimen elkarrekin egiten ibili dira, euren arteko harremanak indartuz. Ekimen hau ikasketa eta zerbitzua proiektuaren barne dago. Programa hori 2008-2008 ikasturtean jarri zuten martxan eta antolatzaien hitzetan aberazgarria da oso bai nagusi zein gazteentzat. Nagusienganako gazteen sentsibilizazioa garatzen da gaurko gizartean adinekoak askotan gutxietxia direlako eta topaketa hauen bitartez jarduera horiek saiestu egiten dira. Ez da ekintza puntual bat gogoratu dute Sagrado korazon ikastetxetik hezkuntza proiektuan atal bat atal garrantzitsu bat baino. Belaunaldien arteko Loturak sortzen eta lantzen saiatzen dira horrela, izan direlako gara goiburua gogoratuz